gero gerra ostian, rasinamentua, gosia, estaperlua... Estaperlua eta bai. Bai, zelan bizi zinaten, egon zati baten hori urte hon ziren neko txarrak. Bai. Goratzen zera urte horretak... Guzek izan, pasabitxekin basatuzen gaukit da. Bai. Basatuzen gaukit, da, apartan zen, baina antra bat etorten da, da, Durangoko eta sosok erosten ero. Emongo nintzen sosok, ez da izan emongo nintzen eta bautuk zata, harto egiten han, harto eta arek ezan gura, ondio gizia gura balarek eruen. Da, harto egiten bautuk zeta, montata juntzan. Baina erosten Durangotik zuen etxera joetzan. Gure etxea, babak erosten, hau zer erosten. Da, kusoran egatzen nien. Erositza, zozaren erositza baina. Bueno. Orduan, urte horrek, duguzu, normal bezala, porque jente asko gezki pasau zaban, adibidez, kaleko jentia geixen, baina, adibidez, errotara eguan hartua irina itxeko... Baina, urren itxeko Durangaraino goten ginen Burdixaz da. Burdixaz? Burdixaz da urren itxen. Durangaraino, hemen inkaitata eusen da. Pasate ero, Baina, eko zenduen nunun errota bat, derrigorrezara entrega bierra. Gero egun Durangora eskutu nenun zenduen, ez? Eskutu nenun, iritzek jakute gine. Bai, baina hor izendatu zitu esan leko batzutan da entrega hoin bizan. Eta gotezan inguru bakotxeko errota bat bakarrik, martxan. Eta gero, beste baserritxarrak... Topau itxeben, beste nun baten... Trampako erune itxeben, ez dakit. Claro, ez emoteko. Eza gogoratzen horrekin, eza gogoratzen. Elorrezen errota. Durangoako nintzela bai, lapiko nera. Kamizetan lapiko nera jundan hau... Bezekin ja...